akuarioetan gertatzen dena ez da salbuespen bat, araua baizik. Gizakiz besteko animalien bizitzen jabe bilakatu gara. Haien bizitzak gure zerbitzura jartzen ditugu, gure interesen mesederako. Interes horiek ekonomikoak dira gehienetan, beste arrazoi batzuekin batera. Ohitura, kultura, festa, plazerra, erosotasuna eta bar luze bat. Baina gizakiz besteko animaliek ere aske bizi nahi dute, gure dominazio sistematikat. Horren adibide dira ihesaldiak eta erresistentziak. Beren askatasun grina ikusgai bihurtu behar dugu gaur bezalako ekintzetan. Gure auzo, herri, lantoki edo ikasgeletan. Bost urte Euskal Herri antiespezista aldarrikatzen. Eta seigarren bat ere izango da datorren urtean. Egunez egun jarraituko dugu espezismoari aurre egiten. Berriro ikusiko dugu elkar, antiespezista guztiak batuta. Ez dugu kaiola handiagorik nahi. Animaliak aske nahi ditugu. Zapalkuntzarik txikiena ere ez dugu onartuko. Animaliak aske, ez kaiola eta ez kate. Animalien askapena! Animalien askapena!